Mondragon Goieskola Politeknikoan ingeniaritzak eskaintzen ditugu 3 alorretan: industrialak eta IKT, ekoingeniaritzak eta osasuna. Gurean modu praktikoan ikasten dugu, formazioa etengabe eguneratuz eta titulazio berriak diseinatuz, gizartearen eta enpresen beharrei une oro erantzuteko. Ikasleak lan mundurako prestatzea dugu helburu eta horretarako berezko hezkuntza eredu eta metodologia berritzaileak erabiltzen ditugu. Problem-based learning metodologiaren bitartez, gerora lan egingo duen modu berean ikasiko du ona datorrenak, 6 hileko bakoitzean kasu, arazo eta proiektu baten inguruan lan eginez, eta beharrezko dituen jakintza bere kabuz eta irakasleen laguntzaz garatuz. Proiektuetan oinarritutako metodologiari esker, azken finean, arazoa atzematen denetikan, honi irtenbidea eman arteko prozesu guztia lantzen da. Honek azken finean, produktu baten ikuspegi globala eskaintzen dizu. Eta gainera, proiektuetan taldean egiten denez lan, taldean lan egiten ikasten da, eta hau ezinbestekoa da. Beharrezko oinarri teorikoa bereganatuta, ikasleak arazo errealei egin beharko diete aurre, eta arazo horiei irtenbidea bilatzea izango da ikasteko modurik onena. Ebazpena bilatzeko ikasleak etapaz etapa egingo du aurrera. Taldea osatu, arazoaren ertz guztiak aztertu, irtenbide posibleak irudikatu, ikertu, eztabaidatu, frogak egin, benetako arazoari aurre egin orduko, ikasleak irudimena, sormena, erantzukizuna eta autonomia landuko ditu, baita taldean lan egiteko gaitasuna ere. Taldean lan egiteak ardurak hartzea dakar, bestekiko konpromisoa eta inplikazioa. Gure eskolan ez ditugu ikatzaileak ebaluatzen, baizik eta kompetentziak eta zehazkiago ikaste emaitzak. Horretarako erabiltzen dugu metodo diferentiak. Nagusiena eduki insignia izango litzateke proiektua, seileko proiektua. Baina horrez gain badauzkagu tradizionalien kontrol puntuak edo azterketak, baina baita ere ariketak edo praktika ezberdinak egiten dira momentu ezberdinetan. Guzti hau ez da momentu bakar batean ebaluatzen, baizik eta seilekoan zehar eta kurtso osoan zehar momentu ezberdinak erabiltzen ditugu neurketa edo ebaluaketa hori egin ahal izateko. Era horretan ikaslea jakitun da momentu guztietan bere evoluzioa nola lortzen ari dan esperotako emaitzak. Ikasteko modu honekin, ebaluazio jarraia eta globala egiten da. Jakintzaz gain, ikaslearen kompetentziak ere kontuan hartzen direlarik. Ikasleak, ikaste prozesuan zehar, erreztasun guztiak izango ditu enpresetan praktikak eta gradu amaierako lana egiteko. Ikaslearen eta enpresaren artean profil profesionalaren ezaugarrietara egokitutako harremana sortzea du helburu. Halaber, ikasle mugikortasunerako dauden programen bitartez, ingeniaritzako ikasleak ikasketak osatu, gradu bukaerako lanak garatu, lan esperientziak bizi eta gradu ondoko tituluak jasotzeko aukera izango du Europa, Asia eta Latinoameriketako hainbat herrialdetan. Mondragon Unibertsitatea gizartean errotutako unibertsitatea da. Nik esango nuke berezitasun handiena dela enpresa eta unibertsitatearen arteko lotura hori oso estua dela. Ez enpresa bakarrik Mondragon korporaziokoak, baita ere kanpotik dauden beste enpresa batzuen artean eta unibertsitatearen artean. Horrek zer ekartzen dio onuragarri edo ze ondorio ematen dio ikasleari? Alde batetik bere formazioan oso hurbil biziko dula enpresa mundua, formazio dualarekin, eta bestalde gero amaitutakoan enplegarritasun aldetik ere aukera gehiago izan ditzakeela. Gainera, hainbat gradutan diploma bikoitza lortu daiteke, Mondragon Unibertsitatearena alde batetik eta atzerriko unibertsitate batena bestetik. Mondragon Unibertsitateko ingeniaritzako graduetan gizarteak arlo industrialean, teknologikoan eta antolaketan dituen erronkei aurre egiteko profesionalak prestatzen ditugu.